panitan dirutu nairi. Urrutin ere menditik panitan dirutu nairi. Gure paraje, harrigarri honetan, gauz bat behintzat egiteko. Eta egin behar deguna da ospatu lan on bat. Egindarlako ezagutza bat izan behar dugu geure bizitzan aspatuko badegu eta da geure ondarea jaso, geure ondarea zaindu eta geure ondarea estimatu. Nere arbasoak montatu zuten erlojuak, jeregi izia lantegitik. Hauek erlojulariak ziren, baina erloju eder hau hemen etzan egongo, baizik eta Bailarako jendeak lagundu ez balio. Egun historiko gozo horietako bat da beretzako eta gaia hain ez bizitzen da sentitzen gaur historikoaren partaidea bezala eta bestatetik apetatzen dut zuen eta anokio bai, sentitzen dezuela gaur historian parte bat gara da. Atxorrau hemen dago, 103 urten, eta konponketa bat behar zuen aurten. Zenbat miresten degun, zaila da esaten, alegindu behar dugu, zubilan izaten, ondorengoak ere maitatu dezaten.